bi erreflexio sarrera moduan, ez? Galdera egingo genuke, eta hemen gauden guztiok, gure buruari egin beharko geniokeen galdera zehatz bada, ez? Norbaitek sorpresa sartu du atzo Tribunal Konstituzionalak egin zuna. Eta horrek erreflejatzen du, benetan, nik uste dut inor gutxik hartu duela sorpresaz, hartutako erabakia. Eta horrek ongi definitzen du, benetan, Espainiar Estatuan dagoen kalitatea alor demokratiko baten ikuspuntutik, ez? Eta begarrena didakaten zalantza da, Tribunal Konstituzionalak atzo Madrien hartu zuen erabakia ero Ankaran. Zeren eta normalean Ankaran hartuko balukete alako erabaki bat, jakin nahiko nuke ze editorialak egingo ziren estatu mailako hainbat eta hainbat periodikoetan eta egunkarietan, ez da? Baina bo, ez gaitu sorpresa sartu, lehenengo momentutik esan genuen termino juridikoetan ez zutela inondik inorarez arrazonamenturik, jurisprudentziarik egin duten egiteko, eta orduan horren aurrean erabaki bat hartu dute, eta da, edukietan esartu, zen eta edukietan sartzen balin badira arrazoia eman behar ziguten. Eta beraz, hori da, lehenik eta behin, esan behar duguna, ez? Askotan esan dugu eta gaur ere berriz ere esango dugu. Gure seme alabak ze ikasi behar duten erabakitze dute, ze hizkuntzak erabili behar ditugun erabakitze dute, ze politika fiskala egin behar dugun erabakitze dute, kirol munduan, olimpiadetan, ero beste motatako kompetizioetan jokatu dezakegun ere erabakitze dute, gure politika industriala erabakitze dute, Europan hauts propio auki behar dugun ero ez erabakitze dute, eta horren ja erabaki dutena da, zein izan daiteken lehendakari gaita, zein ez. Eta gure galdera horren aurrean da, norbaitek uste du euskaldunak bizi garela eta merezi dugula alako estatu batean bizitzea. Guk uste dugu argita garbi, ezetz esan dezakegu, orain beste arrazoi bat gehiago daukagula gure buru jabetza eta gure askatasuna aldarrikatzeko. Nik honen aurrean eta guk honen aurrean erreflexio batzuk helarazi nahi diogu gure jendeari, euskal jendeari. Lehenengoa da lasaitasunarena. Bagenekian zer egiteko asmoa zuten eta beraz guk lasaitasunerako dei bat egiten dugu. Beraiek frogatu dute, posible dutela ni zerrendatik kanpo uztea. Bueno, lehendik frogatu zuten kartzelara sartzeko ere kapaz zirela. Baina gu horren aurrean esan duguna behin eta beti izan da, gauzoiek egin detzazkete, baina ezin dutena da, herri honen askatasunerako egarria eta herri honek etorkizunari begira ditun borondate politiko eta herritarrak suntsitzea. Eta beraz berriro diot, estatuak ez du arazo bat Arnaldo Otegirekin. Estatuak badu arazo bat Euskal Herriarekin. Eta Euskal Herritarrak dituzten nahi eta gogo eta borondate demokratikoarekin, ez? Orduan, honen aurrean beti egin dugun planteamentura etorriko gea, ni jarraituko dut kanpaina elektorala egiten. Hori ezin dute ekidin. Ni izango naiz eta jarraituko dut izaten EH Bilduren ahotsa eta arpegietako bat. Eta beraz, hori da esateko daukaguna. Zergaitik, arrazoi simple bategatik. Ta da, bere garaian orain dela 6 urte, pasa, ia 7 urte, gure kartzeleratzearekin helburu bat zeukaten, eta helburu oso garbia zen, independentismoak eta kasu aretan ezkera bertzaleak estrategia zaldatzea. Ongi, sartu gintuzten, kondenatu gintuzten, azken eguneraino kartzelan euki gaituzte, eta hori ez zuten lortu. Eta orain esateko daukaguna da, orain honekin saiatzen ari dira independentismoak eta ezkerreko soberanismoak planteatzen duen proiektua ekiditzea, herri honetan akordioak ekiditzea, herri honek alor nazional eta sozialean aurrera pausoak ematea, eta guk esatera gatozena da, lasaitasun guztiarekin, ahotsa altxatu gabe, eta serenitate osoz, ez dutela lortuko. Ez dutela lortuko. Eta beraz, azkenik esan beharrekoa zera da, gu lantalde kolektibo bat gera, lantalde oso bat, jende oso prestatua daukagu, ekipo bat gara, badugu proiektu bat, akordiorako proposamenak egin ditugu, oraindik orain inork ez dituenak erantzun, badugu programa bat, eta badugu herri honentzat asmo bat, uste duguna herritar asko konpartitzen dutena. Eta beraz, horri ezingo diote oztoporik jarri. Hori ez duelako erabakitzen Espainiar Tribunal batek. Hori erabakitzen dute hemen lan eta bizi duten euskal gizon eta emakumeek. Gazteak eta izain gazteak. Eta beraz,
gu konfiantza horrekin konparezitzen dugu gaur hemen, argi esan da, herri honen etorkizuna ez dela sententzia judizialetan idatziko. Herri honen etorkizuna idatziko da hemen bizi eta lan egiten duten gizon emakumen borondatetik. Eta borondate horretara egiten diogu dei bat jendeari. Biharraren aldean egoteko, ekitaldi guztietan egoteko, eta irailaren 25ean berriz ere frogatzeko herri honek borondate ezberdindua duela Espainiar Estatuarekin alderatuta, eta soberanismo ezkertiarra ero ezkerteko burujabeak direnek ero independentista diren sektoreak berriz ere frogatzea, independentismoa izango dela indar determinante bat datorren legislatura horretan. Eta legislatura hori ezin dela alperri galdu, azken biak galdu diren bezala, eta legislatura horrek aukerak emango dituela, akordioak egiteko, akordio zabalak egiteko, beti ere planteatu izan ditugun hiru norabidetan, alor nazionalean, autogobernuan, alor sozialean, eta ondorioen inguruko akordioetarako.